Gaur kanpainako azken eguna da, baina ez dut erabili nahi ezertxo ere eskatzeko. Gaur, eskerrak eman nizkioke hilabete hauetan lagundu eta babesa eman digun jende guztiari. Bestelako Gipuzkoa nire taldeak eta neronek Gipuzkoa zeharkatzeko erabili dugun leloa da. Baina bestelako Gipuzkoa, hauteskundetarako lelo bat baino askoz ere gehiago da. Gauzak beste era batera egin daitezkenaren ilusioa eta konbentzimentua da. Diotenez, hiritarrak politikatik urrundu egin dira, baina nik kontrakoa ikusi ahal izan dut. Azken hilabeteotan, milaka Gipuzkoarekin hitz egin dugu. Hondarribiatik Eibarrera, Beasaindik Tolosara ikusi dugu ilusio hori hortxe dagoela. Profil guztietako hiritarrekin elkartu gara. Langileak, ekintzaileak, kulturarloko jendea edo gizarte elkartetakoak. Eta sentitzen dugu izugarrizko gogoa daudela inplikatzeko, Gipuzkoa egungo paralisitik ateratzeko. Eskerrik asko, bisitatu ditugun herri guztiei jaso dugun harrerarengatik. Eskerrik asko guregana hurbildu diren boluntario guztiei gure mezua helarazten laguntzeagatik. Asteotan 100 kilometro egin ditugu elkarrekin Gipuzkoako txoko guztietara iristeko. Eskerrik asko Gipuzkoa hobetzea denon artean bakarrik egin dezakegun egitasmoa dela erakutsi diguten hiritar guzti horiei. Gipuzkoarrok superazioaren historia gara, eta orain hori praktikara eramatea egokitu zaigu. Igande hau, 24a, garai berri baten abiapuntua da. Orain, gobernu onaren oinarriak bereskuratzeko unea da. Lurraldean, aberastasuna sortzekoa. Gizarteari, zerbitzua emateko konpromisoa publikoki hartzeko unea. Lidergoa, akordioaren ikuspegitik ulertzekoa. Denok animatu nahi zaituztet, igande honetan, 24ean, bozkatu dezazuen. Denon artean bestelako Gipuzko hori eraikitzeko.